Erantzuna oso ona izaten ari da gaur hemen Antiguoko anbulategi honetan. Gaur goizean guztira agripearen kontrako 24 txerto jarri dituzte. Dena den jakin behar da bakarrik arrisku taldeetan daudenak hartu behar dutela txertoa. Hau da gaixotasun kronikoren bat dutenak edo osasun guneetan lan egiten dutenak. Osakidetzak jakinarazi du txertoa erabat fidagarria dela eta bera zalantzaten daudenak lasai asko hartu dezaketela. Osakidetzak jakinarazi du txertoa erabat fidagarria dela eta bera zalantzaten daudenak lasai asko hartu dezaketela. Guztira, 500.000 txerto jarriko dituzte eta era honetan biztanlegoaren 20% babestuta geldituko da. Osakidetzako eskutitza jaso dute arrisku taldetakoek. Hoietako askok euren medikuaren aholkua jaso ondoren, txertoa jartzen hasi diren ambulategian ordua hartu dute lehen egunean bertan. Zalantzan dagoenari mezu argia. Ez eukitzeko zalantzarik, bakuna oso ziurra da, testatua dago, eta ez dago bapea arazorik. Reakzio txikin bat posiblea da ematia, baina aholkua da etor deitzela. Ez eukitzeko zalantzarik, bakuna oso ziurra da, testatua dago, eta ez dago bapea arazorik. Gaur bertan, agriperen aurkako txertoa hartzea erabaki dutenek argi dute. Medikoak esan dit, itxeko zertanik bihotzatik bi aldiz gilineiz gaizki eta horrengatik esan diat arrisgokoan itzala eta horrengatik indietea medikoak esan dit egituko. Gineiz diabetika horrengatik datorri mediko jalezerak izan ziren bakunatzeko. 75 urtetik berakoek eta hortik gora dabiltzanek txerto ezberdina jasoko dute. Hori bai, aurrek 6 hilabete baino gehiago izan behar dituzte. Hemen asketa egin behar da. Eta gutxi gora bera 10 pertsonentzako dosia esaten zaigu hauetako bial batean. Eta bestea da jozetria, da 75 urtetik gorakoentzako eta hoia prestatuta dator. Arrisku taldekoak dira haurdun dauden emakumeak ere, baina oraindik ez da iritsi hauei eman beharreko txertoa, eta egun batzuk itxaron beharko dituzte.
ez eukitzeko zalantzarik. Bakuna oso ziurra da, testatua dago, eta ez dago bapea arazorik. We have a selection of musical items, a stereo treat, as a reward for all your hard